batean ordezkapen bat suertatu zitzaian eskola batean. Probatu nun eta bigarren egunean esan nun, hau nerea da. Barrutik sentitu nun zu hori, gogori, zoriontasun hori, jendearekin erlazioa, ikasleekin erlazioa, zailtasunak zituen ikasle bati laguntzen jarri eta ikustea, ulertu du, edo ze ondo horredanak emantzian bixiposa hoi izan zalako ikaragarria. Baina, gertatu zen gauza bat, eta eskola honetan gainera nire bizitzan, ireki zidana perspektiba guztia. Eta komentatu zidan, agerrengo nintzen prest laguntzeko klasea eta gero, jangelan zerbitzatzen, eta gero patioan laguntzen, atxe batekoak. Eta ez zegoen ikasle bat, oso konfliktiboa zen, oso nire joka, gaina sekulako agresibidadearekin, lehenengo batxiergoan, Eta esan gume hori, unkitzen nendu pia, eta amesten nun, eta dena. Eta, mira, unkitzen naiz, bai. Espaldi ez dela gogoratzen. Que bonito, ez lo pongaiz. Eta hor ikusi nu, pues nahi nula lagundu hor. Esto va a quedar fatal. Orduan, bitxiposa horrek jarraitzen du bai noski, eta gaina oso bizi, baino egun batzuk ez dira oso errexak. Ba, ikusten dituzulako jendea ikasle batzuk ez daudela oso ondo pasatzen. Eta familia asko ez daudela oso pasatzen, eta egun oso gogorrak daudelako, eta moztu beharko dugu, Eskola bat ez da bere instalakuntzak. Materialak, teknologia, ala metodologia. Eskola harremana da. Pertsonen arteko elkargunea. Oraindik hurbilagotik ezagutu nahi bagaituzu, deitu gaitzazu. Idatzi eta zatoz gu ezagutzera.